Bake eta on zenide, bagoaz, pausuz pausu, Garizumako ibilbide honetan. Pazkoa helmugatzat dugula. Eta aurreko igandetan bezala San Jose dugu bidelagun. Berak erakusten digu aurra eta ama babesten. Eta guk, kristauok, bete behar hori dugu mundu honetan. Edozein senide eta batez ere ahulenak, jainkoaren presentzia isilaren irudi direnez. Esperientzia hau egiteak, biziari itzal ezinezko argi bat eskaintzen dio. Ez gara ez ilunpetan ari, maite dugun aldi oro goiza sortzen delako ilunpearen erdian. Aita santuak laguntzen ari zaigu Jose Donearen hainbat atal garatzen. Martxoan gaude, eta aste honetan bertan bere festaburua ospatuko dugu. Maiatza lehenean San Jose langile ospatzen du elizak, eta gaurkoan alderdi hau garatzeragoaz. San Jose aita langilearen eredua da. Leon Amairugarren aita santuak, elizaren dotrina sozialaren aitak ozenki azpimarratu zuen hartu eman hau. San Jose zurginak bere lanarekin sostengatzen zuen bere familia. Berarengandik Jesusek ikasi zuen, norberaren lanaren fruitu den ogia pozik eta duintasunez jaten. Leon Amairugarrengandik urteak igaro dira, baino gure egunotan berriro ere lana gizartearen arazo larri bat izaten jarraitzen du. Langabeziak maila jasanezina pairatzen du berriro. Ez soilik hirugarren munduan, baita garai batean nahiko txukun genbiltzan nazioetan. Sistema ekonomikoak ez du, pertsona bere kezka nagusi kapitalaren onura baizik. Eta zuzengabekeria hori nahiko ohikoa gaudela diruri. Justiziaren kontzientzia hori eraberritu beharra dugu. Lanak ematen diolako pertsonari duintasuna, eta honetan gure santua patroi paregabea dugu. Gizon emakumeak lanaren bitartez, salbamenaren historia partekatzen du. Erreinuaren etorrera aurrerantzeko aukera du, eta norberaren gaitasun eta ezaugarriak garatzeko aukera izan dezake. Gizartearen eta komunitatearen mesedetan jartzeko. Argatik lanari muzin egiten dion gizarte bat ez da batere jasangarri eta osasuntsua. Lasaikeriak miseria besterik ez dakar, materiala nola espirituala. Lana ez da soilik, norberak bere izaera gauzatzeko, baizik eta gizartearen gune originala den familiak aurrera egin dezan. Lanik ez duen familia bat askoz arrisku gehiagoren mehatxupean da. Zailtasun, tentsio eta azken finean hausteko kinka larrira eramana. Nola giza duintasunaz solastu ez bagara, konprometitzen denek eta bakoitzak pasabide duin bat izan dezaten. Lanean dabilen pertsona, bere betekizuna bat edo bestea izanik, jainkoa berari laguntzen dio, eta nolabait gure munduarentzat sortzaile ere bilakatzen da. Gure garaiko krisia, ekonomikoa, soziala, kultural edo espirituala dena, deialdi bat bilaka daiteke lanaren esanahia, garrantzia eta beharra berreskuratzeko. Eta lanaren behar horrek normaltasun berri bati pasa eman diezaioke, non inorrez den kanpoa utzia egeldituko. Frantzisko aita santuak maiz azaltzen du bere kezka marginalizatzen duen gizarte honen aurrean. San Joseren jarduerak berak gogorarazten digu jainko gizoneginak ez zuela lana alde batera utzi. Frantzisko aita santuak ozenki gogorazten digu COVID-19 pandemiak hainbat anaia arreba lanik gabe utzi dituela. Eta gure lehentasunen artean hau behar duela izan nagusietakoa. San Jose langileari eskadi ezaiogun bide berriak aurki ditzagula hau lortzeko.
Gazterik inor, pertsonarik inor, familiarik inor lanik gabe. Kristau ikuspegian lana ezin da inola ere kezkatan aurrera egin. Bake eta lasaitasunean denbora betetzeko eta norberaren doain eta ezaugarriak garatzeko delako. Etxera baliabide ekonomikoa eramateko, besteen mesedetan aritzeko modua behar du izan. Bada langileriaren aurrean borroka garrantzitsu bat pendiente. Gazteek eskubidea dute lan munduan baldintza zuzenetan sartzeko. San Jose dugu, asmo guzti horietan patroi. Izango ote dugu kristauok, maitasunaren zibilizazio berria eraikitzeko kemen sortzailea, mundu berri bat amesteko gai izango ote gara? Senideok, eliztarrok ezin ditugu, gizarteko arazoak arrotz bezala hartu. Justiziaren bilakaerak ematen diolako gure fedeari pixu eta argia. Sindikatu eta giza elkarteetan lanean ari direnen alde eskatzen dugu. Eta gu guziona alde ere gure hartu emanak zuzenagoak izan daitezen. San Joseri zuzentzen diogu gure otoitza. Agur, askatzailearen zaintzailea, eta Maria Virginaren senarra, zuri jainkoak bere semea utzi zizun. Zugan Mariak jarri zuen bere konfiantza. Zurekin Kristo gizondu zen. Oi Jose doatsua, ager zaitez aita gurekin, eta gida gaitzazu, bizitzako bidean. Emaguzu grazia, errukia eta ausardia, eta gaitz orotik defenda gaitzazu. Amen. Senideok, datorren igandera arte jaunalagun.